Remakinen helburu nagusia, politikariei zein agintariei tresnak ematea da jakin dezaten telelanak izan ditzaken onurak edo desabantaiak. Telelangileak beraien eskualdetara erakartzerako orduan, kontuan izan ditzaten gauza guztiak erabakiak hartzerako orduan. Remaking proiektua, Europako batzordeak duen Horizon Europe proiektuko proiektu bat da, zeinen 3 urte luzeetan zehar telelana aztertuko den. Azken urte hauetan telelanak etengabe egin du gora Europan, eraldaketa digitala, Covid pandemia edo Ukrainiako gerra dela eta. Orduan, bai ala bai azterketa bat eskatzen du telelana honen igoerak. Remaking proiektuak telelanaren inguruan egingo duen ikerketa hau 4 kasu azterketaren bitartez egingo du eta 3 esparru jorratu nahi ditu bat. Telelana burutzen duen langilea, bere enpresa eta telelana burutzen duen eskualdean bere lan honek duen eragin sozioekonomikoa. Europako 10 herrialdetako 12 bazkide bildu gara proiektu honetan eta koordinatzailea Boloniako Unibertsitatea da. Eluiar, proiektu honetan komunikazio arduraduna da beste hainbat proiektuan bezala. Gure helburua da proiektuak ematen duenaren berri ematea, gure sare sozialen bitartez edota webgunaren bitartez. Eta guzti honi amaiera emango diogu proiektu amaitzen denean, proiektuan gertatu diren gauzen inguruko dokumental batekin.